EH Bilduren eredu politiko eta ekonomikoaren oinarria da, erritar guztiek eskubide berberak eta bete behar berberak izan behar dituztela. Horregatik, EH Bildu privilegiorik gabeko gipuzkoa eraikitzen ari da. Aurreko lege alditan, zegoen eredu fiskalarekin konparatzen badugu, aurrera pauso haundiak egin dira gipuzkoan. Orduan gipuzkoa paradisu fiskal bezala iragartzen zen eremu makroekonomikoetan. Aberatzenek privilegiatu egiten ziren eta zegokiena baino zerga gutxiago ordaintzen zituzten. Izan ere, aurreko legealdian SP famatuak asmatu zituen EJak eta estatuko aberatzenek Gipuzkoara etortzen ziren zergak ez ordaintzeagatik. Tenistaren bat esaterako. Eta noski, zer gazama gehiena langileen bizkar geratzen zen. EH Bilduk, Gipuzkoako diputaziora iritsi orduko, erreforma fiskalaren beharra jarri zuen mai gainean. Eta hal izan dugun neurrian, zerga politika aurrerakoia ezarri dugu. Gaur egun, Gipuzkoako eredu fiskala inguruko herrialdeetan ezarrita dagoen eredua baino askoz justuagoa dela esan dezakegu. Honako neurriak hartu ditugula azpimaratu nahiko nuke. Bat, iruzur fiskalaren aurkako borrokan, lau urte huetan mila eta bosteun milioi azaleratu ditugu. Pertsona fizikoen errentaren zerga aldatu da, ekitate eta progresibitatea irabazteko. Esan behar da, egitasmo hau kontraerreforma fiskalaren bidez geldiarazi nahi izan zutela EAJak, PPek eta PSEek. Aberastasuna eta fortuna hundien gaineko zerga eredugarria ezarri dugu Gipuzkoan. Batzar nagusien gehiengoaren babesarekin. Gipuzkoaren euneko batak, Gipuzkoaren euneko eunaren mesedetan egiten du ekarpena. Zergau, aintzindaria da eta eredugarria Europa osoan. Aurreko astean bertan, Elena Franco diputatuak Europako parlamentuan baiestatu al izan zuen moduan. Gipuzkoan, ezarri dugun eredu fiskal berriarekin, lortutako diru iturri berriak eta iruzur fiskalaren borrokan antzemandako milioi guzti horiek, Gipuzkoan, zerbitzu sozial hobeak eskaintzeko erabili ditugu. Horrela, naiz eta testu inguru ekonomiko oso larri batean gobernatu behar izan dugun, Gipuzkoako foru aldundiak, serbitzo sozialak obetu ahal izan ditu. Eta horrekin batera, Gipuzkoaren ongizate kolektiboa. Beraz, Gipuzkoan demostratu dugu, ez dela egia dirurik ez dagoela, badaudela bideak gauzak ondo egiteko, eta eredu berri honek funtzionatzen duela. Datorren legialdira begira, bide berdinetik jarraitu nahi dugu. Alde batetik, aberastasuna eta fortuna hundien gaineko zerga hobetuko dugu. Eta beste aldetik, soziedade zergaren erreforma sakona egingo dugu. Gipuzkoan, egun indarrean dagoen soziedade zergak, PNVPC eta PP onartua, baliabide gutxi biltzen du eta dirutzak irabazten dituzten sozidateek oso gutxi ordaintzen dute. Euneko amar besterik ez bataz beste. Eta muturreko kaso batzutan, milioiak irabazten dituzten enpresak irabazien euneko bata besterik ez dute ordaintzen. Gipuzkoa orekatuagoa nahi badugu, etekinak lortzen dituzten enpresek ekarpen haundiagoa egin behar diote gizarteari. Sozietaten mozkinen gaineko zergak bertako enpresen fondo propioak indartzea sustatu behar du. Batetik, enpresen kanpoko baliabideek eta kapitalekiko dependentzia gutxitzeko eta bestetik lurraldearekiko konpromisoa indartzeko. Helburu hori lortzeko hiru oinarri nagusiak honakoak dira. Lehenengoa, gastu finantzieroa kentzeko aukera ahalbideratu behar da Baina ez du mugagabea izan behar, limite batzuen baitan kokatu behar baita, gastu horiek kentzeko aukera. Bestela, neurrizkanpoko zorpetzeak, neurrizkanpoko finantza gastuak sortuko dituzte, eta balizko irabazi edo mozkinak guztiz jatera ino. Bigarrena, etekinak izan dituzten enpresei, inbertsiotarako eta enplegurako erreserba bat osatzeko aukera ematea. Horretara bideratzen diren baliabideak onura fiskala izango dute. Fondo propioak indartzearekin batera, lurraldearekiko konpromesoa indartzeko. Eta, hirugarrenik zerga simplifikatu behar da. Gaur egungo, kenkarien nahaspila mugatuz. Planteatzen dugu, kenkari bakarra ustea, ikerkuntza eta garapenean inbertitzen diran kopuruak kontutan hartuko dituena. Kenkari horrek mugatu egon behar du eta gehienezko kenkaria ez da inoiz izango kuotaren euneko hogeita bosta baino altuagoa. Bestalde, mozkinen edo irabazien kopuruak askotan ez du zerikusirik enpresaren tamainarekin. Horrexegatik, zergaren tarifak progresiboa izan behar du. Mozkinen edo irabazien kopurua haunditzen duan neurrian. Zentzu horretan eskala bikoitza ezartzea proposatzen dugu. Berreun mila euro arteko irabaziak euneko hogeita lau. Zerga tarifa nominala ordainduko dute. Eta hortik gora irabazten dutenak, irabazien euneko hogeita sortzi zerga tarifa nominala, lau puntu gehiago. Modu horretan, zerga progresiboagoa egiten da. Eta kooperatiben izaera eta bete behar bereziak kontuan izanik, beraiei dagokien zerga tarifa orain arteko maila berean mantenduko da. Hau da, euneko emezortzi babestu txikientzat eta euneko hogei bestelako babestu Kreitu Kreditu kooperatiben zataldiz, euneko hogei eta bilduz, Gipuzkoako zerga politika hobetzen jarraituko dugu urrengo lau urtetan. Gehien daukanak gehiago ordain dezan. Beste batzu galdiz, argi eta garbia adirazi dute, aberatzenek eta enpresa haundienek privilegio fiskalak zituzten garaietara itzuli nahi dutela. Martxatra sasartu nahi dutela politika fiskalean ere. Gutxi batzuen mesedetan, ari direlako ez diegu utziko. Erritar guztiok irabazteko zerga politika aurrera koia behar du gipuzkoak. Ez gutxi batzuen privilegioak babesteko pentsatutako zerga politika.